ni komentatuko duten edo izpideukiko duten pelikulia da Sorda. Eta berai gainera, sorda. Pa, geldi! Baina ez doztazula gatzen ni izaten. Spoiler, ni Mario Casasekin behin pasio batean txokau initzan, gura barek, eta ondion mina aukaten ben. Musika klasikoa entzuten da? Ez. Ez, kidofrenia. Baina, bueno... Ez que zerbena, bueno, jarraitu mesedez. Musika klasikoa zabizen zuten. Eta umetxuak horregatik etzai automediko bia. Imprimi duzue ordenia? Ez. Baina nik hemen daukat, behitu, zer da niretzat pelikula bat, zer da niretzat pelikula txar bat. A ver, zera da, ez que hau ez da, adi spoilerra, adi, kaosa. Eta aparte, gure Txomin, ikusle papelak entzule film kendu batek. zure hortik, ez ikusteko papelak, okerragoa da papelekin, hola. Bera eduka bentsat kuadernoa, zu papelekin ez biliola. No quiero más dramas en mi vida. Kaixo, Imanol. Atzalde. Kaixo, nekare, Kaixo. Hola. Egunen batean jendeak egiten da benean hor, alkola daula tesura. Patxarra. Ez que zuek aguantatzeko biot, tela marinera. Hala. Hala, bueno, hau izango litzakela trilogia bateko hirugarren partia, ez? Hori da, El retorno del Jedi, baina. Ewokesekin. Ja, baina... Ez que dago, nina. Ez que nire lako pelikuleak barkatu, baina ez naiz. Ez zienfikzioa, ez ja gustatzen, ez aspertutxe naiz da sinisten. Eta, bueno, gaur, gure entzule jarraitzaile baten gomendioa jarraituz, bai jo, nola baiteko gidoi bat, gaur badakigu zeri buruz eta zela ingo dugun berba. Aurrekoan be bai, gauzia da. Ez, aurrekoan etxakon guztau. Guk hemen komentatzea ber zer ingo dugun oinola zuzenean. Ez, ingo dugu, jarraitu, eskaletia. Bueno, hori... Bueno, jarraitzu bai. Jarraitu. Eta txominek horraitzik indau eskaleta bat. Saioan eskaleta bat. Bai, txominek enjau, eta txominek irakurri dau. Imprimido zu eskaleta. Ez. Hara gehiago, ez du leimprimiu. Ez du ikusi behin. Eta ez dugu kaso, ez bromea da, bai, txomin. Nik ez dut ikusi. Ni bai. Ni bai. Venga, bai, barka. Bai, bueno, aurrekoan ingeben moan, eta mendik aurrera ingo duen moan, da hori dalako asmoa. Lehenengo, ingo du berba, ikusi duen pelikula baten inguruan. Kasu honetan gainea moten dau injoun aukerak eta ikusi ja Espainiako Kultura Ministerioak, patrozinautako tarte bat dala, 3 pelikula, 3 espainoarrak dialako. Aber, guzu merkiaga, gura badaue, ez? Jandureko ez letzan bateo gure. Ni gauza bat, ekarri duten pelikulia ez da gomendatzen dutela ikusti. Bueno, gomendatzen dut. Ez da gustau gatelako pillo bat ekarri dutela ona. Bueno, zin ekarri dozu. Hori da, ni hasiko naiz. Gura ben, beha hastia gura ben. Bueno, gero geixen bat zuen pelikulak daukolako loturia. Orduan, baneria botako lehenengo eta gero jasuek itxasuen edo zuen. Nik ekarri Tardes de Soledad, Albert Serran pelikulia. Zezenketen inguruan, aurrek urtean Urrezko Maskora irabazi zeban zinemaldixan, eta izan bastante kritikaua. Eta apirilean zinema honen bota ginoan guk, eta esango zuet bastante gogorren jatela ikustia pelikula dokumental hau. Ikiztak Espainia Ministerioak dirua sartuko ben, baina... Da dokumentala da, pelikulia Zimuneixua jarri beako laukemen zerbait, dirua purtxo bat. Bai, zinema hon, astazken inuntzetan. Zinema honeko kide moduan, ni ara juten ez ikustara pelikulak orduan, piskate publizia. Baina, hiru atal eta 3 aldiz irten da zinema hon, Eta esan dauen izen propio, ondo esan dauen bakarra hoxe da. Eskerrik asko, Txomin. Vale. Jarraitu da Tardes de Soledad. Claro, baina junitzen, zezenketen inguruan. Zer, nik kuriosidadeko zentzu horretan. Vale, zezenketen inguruan, manekizen dokumental bat izango zala. Oso gordina dela eta violentzia pilo bat agertzen dela, eta hori da, violentzia zezenketa die. Bakar, eskera, 2 ordu, zezenketak, bata bestean atzetik 3-4 zezenketa ikusten die, ez dara elkarrizketak ikusten da zela, torero, Andres Roca edo, Andres Roca rei da launtxe bertan, torero famosuena, Peruko torero bat. Hori ez da, da, hau Victoria Federica horren laguna? Bai, Federica? Bai, ez? Federica, agertzen da Cayetano Rivera, agertzen da dokumental honetan, bai. Hau zan Eva Gonzalezekin ibilizana. Hori bestia da, hori zara bestia. Eba Gonzalezekin ibilizana. Orduan hori guapuena. Leheniko Blanca Romerokin. Bai, baina guapuena da. Hori da, bai. Bai, iruetan, pakirrin. Bueno, bai. Txaternada, eta erdixan zen etzen erdikua. Cayetano. Erdikua, erdixan bat, a ber, dago bat, Eba Gonzalezekin ibilizana. Bai, bestia, Duquesa de Alba Nalabiakin. Hori da, Fran. Fran. Fran, ez que... Dau pianistian semia. Ze pianista.
Por eso ramak nasketan dia. Tardez eso le da ikusten zuen asko intereseixakun pelikula bat. Bueno, agertzen da, hasi, ez nahiz akortzen zela azten da, bueno, 2 ordu eta piku, ez que nahiz akortzen, osea, zan, hotelian, edo, bueno... Zinema honen pelikula osuen mundu zu, edo zaila barek? Osua. Ah, vale. Baina, denbora guztian, zesenketa korrida bat agertzen danez, bueno... Zuk bakarrik, ez gehitu guri. Guk ez dugu ezerrezak, guk ez dugu... Ez que... Ez, mostu, hau mostu ez. Hau sartu. Hau sartu, bai. Orduan, korridak zer? Bueno, korrida, zela bukatzen da? Korridia? Bueno, kontako, eta gertzen dela, torero hau zela dagoen hotelian, eta zela dago jazten bere traje hori, zela laguntzen dutzen, bere ama virginia ipatxua amaten, bere, oza, ez? Bai, ritual hori gainera neko zauna da. Ritual hori itxen da, bena, eta gero gertzen da, furgoneta baten zela juten da, bere sekito danakin, zezen plazara, bai, kuadrilla, baina, bueno, eta danak zaten, lo vas a petar, no sé qué, no sé cuántos, agertzen da, zezenketa horian adala super gordina, nik ez nukaren inoiz ikusitxa, eta planuak die plano motzak, zezena zela hiltzen dan, odola zela jausten dan, begixak zela jute jakonatzera, zela ateratzen deben zezen plazatik. Baina, bisualki, ikusten duzuna oso gordina izan, ez da polita? Neri politxa jaten pentsau. Politxa? Zer izango hori politxa? Politxa? Ba, momentu batzuk oso gordinak dian arren, ikusten da hori... Dala gauza bat, ez dozula ikusten juten basa, zezen plaza batera, ez dozu ikusten, da telebista ez dozu ikusten, ze die plano oso motzak, eta publikoa ez da gertzen inungo momentuan, bueno, behian darenak bai, baina nik esango nean dara pelikula dokumental bat oso objetibua, zentzu hortan gustau jatazko, ze ez dara elkarrezketak orduan da, ikusten dozuna hola da, baina zezen saliei gustauko jakue, ikusten dalako oso ondo, baina jakue gustatzen be bai, izango da oso... erakusten da inbeste, dala oso impactantia. Albert Serrak bere pentsarrako nesan zan, alegin juzala oso objektiboa izaten, eta ez alde bateat ez bestera, edo ez xamurtzen behandako nahiko gogorra dan pelikula bat. Eta harrigarri xin jaten, zeberak esan zen, eta ikusle bakoitzak epaituko dau, ze aldetara naon, egotekotan. Baina dago punto bat, arrapa utxen daue torerua zezenak. Baina ez da ikusten momentu hori. Eta gero eltza furgonetara eta heltzen da, ospitxaleko olako batoi urdin batekin. Ipurdi biztan horrek ikizten olako batekin, eta hor danak, eres el mejor, no sé drama badia. Batoi horrek drama badia. Bai, ez hori diseinau ebenak. Eta hori oso objetibua zuzeja pentsatzen, zekaro. Ez da agertzen zela rapatzen da ben torerua. Orduan, zezenan aldia bai, agertzen da dana eta zele, baina bestia ez. Orduan, karo, hor nik uste dagoela bai, falta da. Agertzen bazen zela rapatzen zeban, bueno, agertzen da momentu bat, baina da golpezito bat, baina ez dakit. Eta zein da Arixa? Ez dauka, da hori. Dana, SB. Gero agertzen da bai... Osa, da komunitxoko bideo bate grabatzea, baina zezenketa batean. 2 ordu, errepikapena horrena, 2 ordu. Ez da gertzen SB gehiago. Baina esan gurotena da, zertza teleobjektibo batekin grabotako zerbait, eta jazta. Bai. Eta ez dau, itzik, ez dau... Agertzen da gero artean berbetan, baina, karo, agertzen da zelako matxiruluak dien, kuadrilla hori dana, torerua dala, bueno, el mejor, beste dana, que cojones tienes, no sé qué, hizkuntza hori dana, zeto ezula, tio. Eta gero bera bai, zezen aurrean jartzen danean, zela ze aurpegi jartzen da ben, ze... Hori dana bai agertzen da dokumentalian, eta igual, ez dakit, niri horre danak atzera botatzen du. Baina adibidez, ez dauka esebe, ez dauka, elkarrezketak ez... Baina esan du, ez dako esebe, baina urrezko maskorrea irabazten du. Zuk ikusi dozunatik, ulertzen dozuzatik irabazi alizan dauen urrezko maskorra? Ulertu nahiko, niri petzagat atrebidua itxea horako pelikula bat. Bai. Atrebidua ikuslean dako, Bueno, Albert Serra ez da izan, hola, grisetan galtzen dan pertsona bat, edo txurixa, edo beltza. Albert Serra gainera, Euskal Herrixan eta Espainiar estatuan oinarte ez da izan hola oso jarraitu. Gusto Frantzian eta beti arrakasta bastante gitxauki dauela, hemen inguruan baino. Bai. Ez dakit, ez neban ikusiko berriz, badakit jendia jako lagustau, edo espertu indala ikusten, ulertzen dut espertzia, baina interesantia da. Nire ustez interesantia da. Eta zabaltzen daude bate bat, baitxa, hori ikusita gero momentu amenean esaten ez dut ulertzen zela jendean dako hau espektakulo badan. Eta gero, ya de porkotillo, A ver, Victoria Federica. Victoria Federica nata ez, baina, klar, sartu nintzen ikustera, berzen bat kobratzen zeban torero batek. Zaten eban, bale, zuzuia zorra, itxen duzu... Korridia? Baina ez bat bakarrik, ustatatzalde baten bat, baina goixo itxen da, batzutan 6 ezinatatzen ja. Bueno, las ventasen, korria bakoitza, 400.000 euro, irabazten da dela tipo honek. Bueno, bere kuadrilla dana alimentu. Bueno, mesedez, 400.000 euro, 400.000 euro. Ja, baina, 400.000 euro, berandako badia dia, 600, 700, 800 sortu idurako.
Baina betetzen bueno, gaur egun ikustot ez dela inbeste betetzen zezen plazak, orduan ez dituko brauko. Ja, 400.000 euro. Eta zure bikotia... Ez. Toreru izango bali? Ez, Imanol, imposible, esatotzen dik. Ez? Ez. Baina... Ez que ez nahan aguantauko, zero. Osea, ez nahan aguantauko, se txokoko ginean pilo bat. Ez que hoxenen esate, ez que ya ez da diru kontuatik da moralki ados hausen edo, ez? Ez que ya ez nagor, eta ikusitxa be bai. Eta ideologia aldetik oso ezberdinaga, ideologia aldetik be bai, osea, horre... Ezin ja egon Torero Eskertiarrik, ezin ja egon Pepeko Bertzelaririk, ezin da egon... Egon egotia dau, beste gauza da, zuk bikote moduan gurosun edo ez, 400.000 euro irabazitza, edo bi peseta. Bueno, eta ez nago zesenketen alde, orduan, ez don nahi, japetetzen ondo, eta ez... Ezingo neban, baudan izan da... Tardes de soledad. Tardes de soledad. Bai, inoz ikusiko ez dugun pelikula horriteko bat. Ez, oso gaizki. Zabaliko gomida da nera, txomin. Ez bakar, gustatzen jatzen pelikulak ikustera. Hori da, hori nire pelikula ninguruan berbaiteko, ez da? Bai, zenaka, nekane gura dagoena satia da, eskerrik asko nekane, hain pelikula ona ikustera bultzatziarren, ze bai, egisa da. Nik gomendatuko duten, edo izpideukiko duten pelikulia da, Sorda. Eta berai gaina, Sorda. Ni bai eziko nintzala, gorda pertsona batekin bizi. Nik itxotenakin berba. Ez que nik bihar dut matematik entzutia. Edo playback eitia gutxienez. Igual hobeto zurete. Nik Álvaro Cervantesen papela oso txartu nagoen. Hortik doia kontua. Zezuk esaten duzu, irakusten dugu ikuspuntu bat, ideia kordenoko itxut, bai, ideia kordenoko itxut. Irakusten dugu ikuspuntu bat, normalen ikusten... kontatzen zer da, nes? Hori da, Sorda. Bikote bada, emakumia... Bikote bada, emakumiak dako Angela izena, eta umetan entzumena galdu eben, Gorra da, bere senarra, bikotekidia senarra da Héctor, entzulia, eurak hola esaten dugu pelikulan, oyente, persona oyente. Keinun bat edo ditzen dago. Olakotan enitzan geratu. Kontua zer da, Angela eta Héctor ume baten esperuan dauzela, eta orduan, pelikulia da, ume horren bai aurdunaldi txanziar, bai umia aukita lehenengo Boterditzeko momentua, zego Gorra. Nik ez dut ikusion dira, Ez du hori... Adi, spoiler. Ez du destripauko, baina... Hola, modernuako litzen dago bain. Hola. Ez da hori. Ez dakit. Hori da... A ver, lehen itxizan hola... Bai, la cuenta. Barkatu txomi jarraitxu. Esan dugu, ez da, zertaz doian pelikulia, esan behar da zuzendarixa dala, es que esto subiste en papel hemen ukile, Eva Libertad, Eva Libertad da bera, esan behar da dala kasu horreitako, kurioso horreitako bat, zeinetan ointalo urte batzuk laburmetraia izan zan pelikulia, lause metraie bihurtu dauena, esan dugu Miriam... Gainea laburmetraia filmin indakatzue. Vale. Miriam Garlo eta Álvaro Cervantes, dia protagonistak, Miriam Garlo gainera bera Gorra da, gainera personakia moan, umetan entzuten eben, 7 urtekin, arazo batzuk tarteko entzumenen enuko 70 galdu eben, eta, pelikulan, holaxe ikin dau. Da pelikula gordina, ez da bapebe manipulatzaia, zeolakotan oiture egoten da baita, ez? Pertsona gorra balin bada, edo pertsona batek zaitasun batzuk balin badako, ez aldortatik dana oso neutrala da esango neke, uste egonaldian konfliktuetan eta bi aldiak ulertzeko gaitasuna eukialdozula. Ezkerietako gauza bat aztuz garrantzitsua da. Eta gauza bat irakusten dauela, normalian ikusten ez da ikuspegi bat. Eta da, pertsona, gorrek euren artean zela erlazionatzen dian, eta guk askotan, eske zaila izango da, euren artean erlazionatzen dia, gu ontsa erlazionatzen gabitzen moduan. Eta ni galera entenditiko moduan, bi mundu horreik, bi munduen arteko txokia. Ze txoke dauen, ez? Momentu baten irakusten dauelako, ez? Aurreritzia sartzen dia, ez? Zuk uste dozu gauzak onartzen dozula, baina era berian protagonistek Angelak berak ikusten dago egoera batzuk esaten duela, ostra, pues igual ez duzu hain normaltzat jotzen egoera bat, edo igual etza zein eroso egoera batekin, baina era berian, berak badako jarrera batzuk, ez? Igual geure ikuspuntutik, entzule gaien ikuspuntutik, edo beste bikotin zemia dana jolasten dabitz, Gorrak horrek jolasten dabe, bera entzulia da, tarduan bea aparte moruan sentitzen da, eta momentu hortan ez beti izatu
gorra da, nahi txudan, beti aparte, ez hemen da, justo kontrakoa. Eta horrek, zer pentsa emotetzu ez, ostras, zer, ez? Eta bai daue esaldi bat pelikulan esan dela, zuk nahiko zenuke ona alabia gorra izatia. Hori esaten xau zenarrak maztiari, bai. Momentu hori oso latza iritu. Niretako, eta uste dut gainera, bai pelikula hontan da, bai ikusioten pelikularen artean, momentu bat, zuk lehen aipatu duzune, noia errepikatzen da spoilerrik izikerren, oso gogorra. Inxaten, oso violentua. Bai, erditzeko momentu hori oso gogorra. Oso gogorra. Zein hizkuntzan itxen da denbora guztian? Tartekatuta Dana tartekatzen da. Dana tartekatzen da. Egisa momentu batetik aurrera, hasiera baten ikuspegi bat edo entzumen bat nabarmentzen dela, eta dau momentu batetik aurrera hori be nik uste dira kontzientian aldatu iken dela, eta aktoriak eurak dauz tremendo, bai Miriam Garlo bera, protagonistia, Angela, eta bai Álvaro Cervantes, iken dau sekulako papela, eta esan behar da, Euskal Ordezkaritza bape badadola bertan, ze bertan parte hartzen dago, Elena Iruretak iken dauela, Angelan, protagonistian, aman ikuspegisa, eta hor sartzen da baita, familixan jarreri, esango dut, oso historia simplia hartuta, egoera baten edo realidade baten edo izate baten ikuspegi asko lantzen ditu, bapebe manipulatzaile izan barik, bapebe dogmatikoa izan barik, gordintxasun batekin, baina ez da iken bortitza. Kontuz baina, Juan Biadianak zinera, aspiratzi asko ditu. Hori bai. Batzutan, biharrezkoa dialako, ez talako ulertzen da zein hizkuntza agertzen dalako, beste batzutan, protagonistak berak bera beten denean, bihar dozulako hitz batzuk ulertzen dako beste batzuk ez, eta gero, Juan Aldalako pertsona gor bat, pelikula ikustera, eta ez dagoelako ez ebez galtzen. Eta hori izan beratzen, autodeskriptiboa dian gauza batzupe badauz. Musika sartzen da, hau gertatzen da, atie izten da, alako, bai, baina nik ikusi behin naukan, igual aspiratzitxak bai, beste hizkuntza batzean ikusten duzunean pelikula bat laguntzeko, bai jatorrizko hizkuntzan zein gazteleraz, edo baina doblauta edo bikustuako pelikula batien ez dauzela, asko jota igual titulon bat agertzen bada, beian agertzen da zerbait. Baina kasu hondan ez, arraruen jaten, parentesi artean, musika entzuten da. Edo atea izten da. Bai, balen teletextua jartzen moduan. Teletextua norozkomo bakarrik kontzuta biazan. Eta kinilako emaitzak. Dauka lagun bat gorra dana, eta lejute ginela bere txera, eta beti berak telebiztaz euskan azpitituluak, eta esplikatzen zeban dana denbora guztian. Oso pelikula gomendagarri xan, nire iritziz, eta nire kasu partikularrian, eta honekan, zuri monbidotzut eskerrak, izan be, bi pelikulan artean euen zalantzan, eta zen eskenikane, iztoixian abia puntua hartuta, hau da, gorradan emakume batek aurdunaldixan aurrean, edo amatasunan aurrean dakon bilurrak, hasiera baten behintzat, ez tot ezekin naizetik identifikauta. Bigar Natalian ja sorde hemen irten zan, da komento gauen bai, baina gero, azte santua galdetu izostan. Zanian, bi pelikulan artean euen. Eta horreko gune juzan beste pelikula ikustera, bai. Baina... Un funeral de muerte. Hori behitu azte horretan bai ikusi zeban. Hori bai, aurreko astean nik gomendatu nuen pelikula ikusi nuen, Confidencial. Eta bai, ondo. Baina, sorda asko sobia. Alba dozue, eta guztu gainera oinatin beho hemen digutxira mugo da. Zinemonen botako da. Eta jatorrezko hizkuntzan botatzen du bete pelikulak, eta hauzela ez, bai. Eta ez dozu esan, Álvaro Cervantesek irabazi zebala, Malagan... Álvaro Cervantesek... Hori zan, justo, erreka honetan, Imanolen gana... Baina xili geratu eta esan dut, lagunduko lotzen hau. Malagan irabazi eben pelikula honenan sarixa, emakumezko aktore honenan sarixa, eta bai, gizonezko aktore honenan sarixa, partekatuta... Exekuo. Ondo, Imanol, oso ondo. Itzurik mordua gustatzen jat. Eta gaine ez dakitan exekuo edo exaekuo, ez dakitzen ezaten ondo. Exekuo. Bai, nik bezango nire exekuo. Bueno, zuk ez dakatu esateko ezer. Zuk ez dakatu ezer esateko. Kate Winsletik eta Timotxi Etxelemetek ez dakiz egiritzeak. Zela izan da atake hau derrepente. Ez, nekane. Aurreko podcastien ez neban eukiogun hona. Ja, baina ez que zuk konfundiu zinun Timotinen izena gare bateko txampu batekin. Timotei. Ez altero, berdin da.
Motek pagau ikixo. Ez daki. Bai, Nik atxez, ez ni pantera. baiet, bai, txampur Oizan rubixuen dako? edo zinen dako, baina ez ikuan usain batola, ez? Timotei zian naranja eta zianak, ez potiak la kolorin Ez, ez tixana, baina zala Baina ez txampua. alako bat, ez? Uepa. Epa, geldi! Alako botella, tanta botella bat izan? Kaubo. Ah, bueno. Geldi. Zu cowboy pentsatu, bueno. Imanol. Urrenguan, isa bajarribok edo rombo Eta gainera batzuk, ontsen rombo batzuk. komentau ya dau, eta zein da aktoria? Ja loturia itxeko horrekin, Ez que se forzaba dian, bueno, kasu hontan, Venga, bai. Berba pelikulean inguruan, muy lejos, oso muy urri. lejos, edo Away, bi tituluak dira. Ah, bai. Way edo muy lejos. Bai, bueno, azkenean gauza bera da, eta bauka pelikuliakin zerikusi ondisa. Kasu hontan gaine uste dut, aukeratu dut pelikula hau, ze askotan, aktore batzuk sartzen ditugolako bueno, hau ja betiko tontokisekin dabil eta beti jarraituko da hor, eta bueno, noixian behin gauza interesantiak iten daue. Spoiler, ni Mario Casasekin behin pasio batean txokau initzan, gura barek, eta ondion mina aukatemen. Osea, benetan, Ez que... Ni nire munduan nindoian gauza batzuk idazten, eta beha zetorren bere munduan pentsatzen, bueno, da igual nire, bueno, ez daki. Igual gura teine ben, Naitxa, Imanol. jatzu jauzi zebe mobila elburrera eta, oi, perdón, no sé qué. Ez, Ezin nire lako zebe. ez, baina momentu Ze lento honetan, ibili ez ziren. ditzen kontura hau, bea, prentxaretora zoian, ninoian redakziora, eta gurutzatzerakuan, bere mundu, seguro bere mundu. Ni redakzioa bidean txokatzen dezen pertsona bakarren ekane da, osea que... Bueno, eta txarto edo? Eta que suerte zuria. Bueno, Ja, zuko zuzo gauza bere esan nekane. Bueno, Mario Casas. bai. Komunetan zeinen onduan txixein zeben behin hori beste atal baten azalduko. Zeinen, nik ez dakit oin kontau. Bianai eta diktadore baten abizena auke. Disaster artiste. Justo baina zinemalira etorri zenean. Ai, pelikula hori be... Jarraitxu barkatu. Gerard Homs aktoria da eta papel asko prestaketan ibili da, bestiak beste Gerard Homs kasu hontan zuzen deixatek edo leixa da, baina proiektu garrantzitsu batzun atzian be egon da lanian. La hija de un ladrón, Upon Entry, Beer Box, horretanetan berak emon dauz esan. Kasu hontan, ez izu esan... Upon Entry gaitxik esan da, ikusi dozu? Ez dut ikusi. Ondo dago, Ez, itiendo barren ere inglesatik. Upon Entry esan dozulako, bai. Upon Entry. Baina ondo indau. Oso ondo in, jau. Daukugu hemen oitxura bat, gaizki izaten dugunia gauzak, eta ondo esaten diaren beba, inbran, inglesez ondo esan dau, barkatu, oso ondo bera gaitxik. Bueno, kasu hontan, bi protagonistan utzizinak, Mario Casas eta David Verdaguer. Egisa da, sinopsisei behitzen botazu ez daukala hola demaseko interesgarri aixadan zerbait, ze kontua da, bueno, Mario Casas Amsterdamea doiala, bertan futbol partida bat ikustea, eta, bueno, bueltan, abioi hartu bidea benian, ansia de atake batek emototza, ez da gura igo, eta erabakitzen da Amsterdamen gelditzia. Utretxen ez da geratzen. Ez da utretxen. Eta mesako nuke dela, Nik esango... Utretxen dela. Utrecht da? Bai, Utrecht. Bai, Utrecht. Utrecht. Ja, baina, bueno, bai. Bai. Bueno, ez dut kontauko, baina badau, bueno, dano dakaua irakan bat, da neria. Nahi txatera duzu Amsterdam. Bueno, Amsterdamen egon nintzalakoan. Vale. Bueno, Utrecht. Bueno, angel ditzen da, bueno, ez, baina Amsterdamen da partidu baina hori da. Eta bertan bere bizimodu aurrera ateatzeko zerren biako dau. Karo, berak ez daka... Egin barre guztuaren ikan ez gertatzen da gaur. Baina, abioia galtzen dau eta sepasan izako. Zengo, ez da abioi gehiago, mundua bukatzen da, izalaldi bat dau. Alziadiak motutza eta ez da bakarrik abioi hartziatik, da, bueno, buelta hartziatik. Ez da gura bueltau. Ah, bale. Eta orduan erabakitzen dau, bertan gelditzia. Holandan, herbereetan, gurosun bezala. Eta orduan, karo, hizkuntza ez da dominatzen lana topatzea zailun gojako. Eta ziko da purka-purka, beste bizizi modu bat topatzen, eta ikusiko zenbatetan gertatzen dino lakuak, ez? Mario Casasen pertsonan normalean nahiko
azalekoak izatea, hola, nena... Beitu 3 metros sobre el cielo. 3 metros sobre el cielo. 3 metros sobre el cielo. Dut ikusi horretako bat besta. Ez duzu ikusi? Ez, pertsona heldu naiz. Ja, ez que ez dut zarrapa horrek. Horratik. Claro, baina un funeral de muerte, bai, ezta? Ja. Bueno, hor bi oinatiar dauzu. Hala, jara jo. Bueno, orduan, gomendatzen dozula pelikulia. Bai, gomendatzen dut, Mario Casasek oinartzen ditun gauzak atzian lagatzeko, badauz telezel batzu behondoak inditula, eta badau, hasi da lan interesgarrizak egiten, hasi da, baina ondiokan forrakarpeta zitxura hori, erungo da ustek izen bat urtian. Bueno, eta zuzendari honekin lan asko inditxuala. Bai, bere talismana da. Eustot bat abestiak inozondo tanden nahi jenda bile, eta, claro, batek egiten dauena da, Mario Casas proiektu batean egotiak, ja, dirua ekartzen dau. Eta orduan, bueno, esan da, zela baitez, hori Steven Spielberg bezaten dau, berak inditxula pelikula asko, gero berak urazitxunak ordaintzeko edo, ez? Edo eskuntxu esan, bale, nik ingotzut Jurassic Park, baina itzuia zuiten la lista de Schindler. Nik ingotzut ez dakiza, baina itzuia zu beste hau egiten. Bueno, bakazu hondan erutzez, ondo konpontzen dira, claro, Gerard Holmes, zuzendaixa eta gildeixa esatiaz gain ber, aktore bezala lan jau, eta gainera, askotan hain modan daun hitz hori, ez coach bezala bebilia aktoriekin lanian, eta bueno, horrepe laguntzen dutza, eta nire ustez egun arteko komunikazioa oso nadala, eta badakixela gauzak egiten. Eta baitxa galdete zotzela, hori da, eta galdete zotzela berri ingo zeben, beste sekuela bat a 3 metros sobre el cielo, eta bera dagoela enkantao, ingo zebala berriz, baina ja, nik uste dut ontsi bertan. Gaur egun, pixka desfaseuta dago ja hori dana. Baina... Zila motor batian, amatxurteko batien zain egotia, aputxoa pederaztigiak edituko jan, Ja. Ez que pelikulari da... Bueno, baina bai. Ez dut ikusi. Ez dut ikusi. Maria Valverde... Bueno, ez que Maria Valverde bezingo zeban inoin hau. Osea, idea dago beste... Gaina Maria Valverde. Eskonduz, etzan eskondu musikari... Venezuelako orkestra zuzendari... Bai. Eta galetu dutzen bera, eta berak besan zeban, que no le importaria. Baina, que ba. Maria Valverde. Baina hori izaten dau, ez geratziarren gaizki, eta dakixelako ja erantzunak... Zinozulako renegau, edo zinozulako baztertu hainbeste mundotzun... Bueno, batzuk egiten dugu, Beitu hau zela Ana de Armas, el internado nazi zala, eta beitu nun dago noin. Zuek el internado ez duzu ikusi, ezta? Bai, ikusi, binezken niri Ana de Armas... Ana de Armas hor, Martiño Rivas, John González, Blanca Suárez, horredanako hor, izan, eta gero Ana de Armas, ontsen dabiela esaten da Tom Cruisekin, ez dakit entero zaten. Bueno, baina hori betikoa da, hori betikoa Tom Cruisekin... Ez que dakititelako Tom Cruise jarratxu jendabela de spoiler, bezala kontoko notzuk. Tom Cruise Sevillara fan zanean, edo torri zanean, gertu doelako arrazadetik Sevilla Los Angeles baino, gutxiatik. Los Angeles, ez de San Rafael, Los Angeles normala. Day and Night, pelikulia Cameron Diazekin gainera hor naztezan, San Ferminak, apiliko ferixia, eta zitzen gauza izan. Biosuk edita biosu hau, Baina ez doztazula gatzen ni izaten. Ni pai. Bueno, lagun batzuk egon zian pelikula hortako produkzioa lanian. Eta? A ver... Imanol? Bueno, Tom Cruise zoragarrixa, izar bat da, 24 orduak lan egiten ditu, badak izarren bidauen, noiz, nola, rodajia bukatu zanean... Horre dana berdin josku, eta? Rodajia bukatu zanean, festa hundi bat beak ordain jozauen ze produkzioak... Eta, bueno, zientziologiak bematen da delako irua. Emongo dau. Momentuatan Katie Holmesekin zeon dion... Gotxaua, bera. Gure Tom Cruise. Tom Cruise, claro. Eta etorri zan Katie eta Alabia zaitzen zuri. Zuki, o zuri. Zuri uste txala, Zuri, baina ezekin zuki. Txuki. Eta etorri ziala, beha zeon hotelea eta, bueno. Zer? Solairu desbernietan itxezabienlo. Zer? Solairu desbernietan itxezabienlo. Ja ese biztelako batera. Hori izan? Ez. Baina es que sinio kontau, A ver, kontau. Gero bukatzen danian dara kontako. Lasai Tom Cruise que estaba en la bukentzun behar. Ostras, Tom Cruise, nik ez, tipo hori zuiu nada. Bueno, baina gomendatu ditugu hiru pelikulak. Gomendatu edo esan sekusi egun, azkenengo hilabetean. Hori da. Baina gomendatzen duna beti zinemara joatia. Hori da. Gaur pelikula honen eta txarren inguruan ingu berba. Zer da pelikula hon bat, zer da pelikula txar bat. Kao, dauz pelikula batzuk, emuten dauenak, onak diala, ala dialako, munduan agora ipatzen dituelako, baina gertatu leke pelikula horrek guri ez gustatzia.
edo kontrara, gertatu leke pelikula guri asko gustaikia, baina gero esatia, bani, hori irabazi bestek izen bat erratzi eta da... Nik lehenengo eta behin, usteot, desmitifikau beharra kaula, zin independientetzat jotzen dian pelikula asko. Ba, Zin independientiak ez ditu filmak onak egiten, independentia dalako. hoi da. Osea, ez du iso hundixe peitzen ditue gauza honak, eta bai bat azen bestiak kaka itzelak itxeitue. Bueno. Gertatzen dena da, ez du isoatek dirutza baukala eta aldauelain kakak gura beste. Baina, zuen dako. Nik esan bian eban asan, lehengo gaira bueltautuz, Nola, Mario Casas, Tom Cruise, Tom Cruise. Victoria Federica. zuk esan duzuna, zinera zenean, nik ez dut, ejatu kurtzen mobi ateratzea, eta nago pelikula, eta sartzen naiz pelikulan hor, eta uste dut, gustatzegatela gehiago, pelikulak zinean ikusten ditutenean, etxean ikusten ditutenean, baino. Etxean nago, azten naiz aspertzen, edo dago estena, eta jatera uste, ateratzen dut mobia, ja, urten itxen naiz pelikulatik sartu. Nik hori komunea zoiaz, gelditu egin dozu. Bani personalki hori etxean inoz ez dut Bani egiten bai, besta. adibidez, eta Ni pelikula bat zinean ez. ikusta balen manoia, egisa da etxian da, ez da baldintza berdinetan, ez da gizar bakizar, Ez, baina- baina baldintza, da, hasi eta bukatu. Bai, nik hasi eta Pelikula bat bukatu, ikusten bai. duzunean zineman, ezin jozun geratu moduan, nik neure buruari jartzen xaten araua da, pelikula bat, hombre, ez balen, Ba, nik ez dut ditzen hori. bali manau, bai. Ba, nik ez dut bestela, ditzen hori. Ba, oso gaizki. Orduan, zinean ikusten dituen pelikulak arrakasta gehixokoa nijan, besti baino. Eta jazta. Oso ondo. Ez que Baina oro- zinemia eta komediak batipat, era kolektibo baten ikustiak, gehitu jendotze. Parik batutan usolotxoa bai horrek, Balde madago nero ondokoa deskojonatzen, eta eske ez badautxen nahin beste grazia, eta dago ja, eta ni hor... Nik adibidez, gertau jaten nolako zerbait, baina ninditzan zuro orduan zaun barrezka. Netako, pelikula on batek biharrezko dauka entretenitzia. Eta hori izan bia da, basikua. Histori xan aukitzia. Baina entretenidu. Bai. Hau da, Eta gero aktoriak behonak izatian, usteze. Nik Bai. eta ni gero esplikaukun dinamikian barruan, ni pelikula bat azteko eta behin gustuko izateko, pelikula hortan agertzen den bateon batekin, empatia. Aktoren batematekin? Ez aktore Tom Cruise, Julia Roberts, ez. Osa, badauz aktoriak, baldin badaki pelikula baten dauzena, jaso ziren nen zela fango ikustera. Benetan zabiz ezaten? Bai. Ni ezalakoa. Ni neu bai. Ni neu... Osea, esan guzu horratzean dakazun Notting Hill. Zuk biharrezko aukatzula senditzia zaila, liburu zain, pobre bat, edo Hollywoodeko izar gertuko bat. Ez, baina horreitakon bat simpatikoa izan bidan neretako. Nolabaiteko lotura bat uki bidot pelikula horretako protagonistiakin, edo antagonistiakin, eta ordan, bai, gertutasun bat sentiu bidot. Edo, hasiera baten ustezarren, sordakin gertatu zaten moman, sorpresa bat eron behut, ostra, ulertzen dut hau, edo ulertzen dut bestia, ez da, ulertu, ez da partekatu, da, Baina ez beti txomin, ikusi ditzuzu pelikulak ez dozuna, ez daukozunak inongo. De brutalista ikustera juinean ze lotura zeukozun ba. Sudurra. Ez, baina esango dut, Nik sinistu biot edo kontrara. Benetako Protagonistia oso gaizki desberdina da. jausten malin baixat, ja pelikulatik... Baina protagonistia edo aktoria? Protagonistia. Berdin jatzu, izan Tom Cruise edo izan Hori da. Baina ez dakizu ikusi arte, protagonistia. Osea, Karo, horratik guztain xa pelikula bat bukatzen danean, ez bukatu aurretik. Ez? Vale, Baina gero, ez dut zuen pelikula bat... berdina gabitzik, nik zuek etzabeten entendikin da zuek ni bezta. Sorda. Sorda, berriro. ai, Baina ez dut zuen pelikula batzu beste batzu baino gehiago eskatzen. zela eskatzen. Hombre, baina horria sartzen dian aurre ikuspenak. Zu bale claro, mazoiaz ikustera pelikula bat, pentsauaz, zure bizitzako pelikula ikusi bidozula, salduatzuenatik dakon sarixengatik ez dakizer. Eta gero, bat balin bada, ordan... Baina hori ginen berba, anora moduan, anora ikustera jungune, eta guixo, bueno, eta jendia irikoskara ere bazizeban, baina... ez, oso, baina ez dakit. Baina orokorrian, edo igual komedia, zela gutxiste ditugun, ez? Bai. Komedia tonto iburuzarinas, Zaki dos tontos muy tontos. Ba, eske batzutan daukazu gogoalako gauzak ikusteko. Baina hori da, batzu ezazu. Gaur gorputza daukat dos tontos muy tontos. Osa, hori da. Eta ez da gure ikusi, ez dakit, kriston dramoia edo dramei. Ja, negarra egiten ni oso... Ni zinean negarrazko jendot. Zinean etxean gehiago, zinean kostatzen. Nik zinean bai, nik zinean. Gainera ez toka bilduarrek, negar, hola, amoketan dido. Bai, ingo jarriko martxan gaurko dinamikia, eta dela, bakoitzak aukeratu dugu, ustez onadan pelikula bat, baina guk
ez duuna etxekuna guztien, ez duuna soportekin edo dana dalakoa, eta ustez txarra dan pelikula bat, baina guri asko guztien etxekuna. Nire alde zangot, nik asko arrizko dutela. Zure alde, eta zuen kontra zangot, zaila esnob batzuk, eta ariketa planteaune benian, eski ez da pelikula txarra niri asko guztekin xaten na. Ba, egisa da, Eskola da. bako niri pilo kostau jatata lau Niri bai, eta ez nahu alartabe. Eta ni be- Eta ez daukatola, da, ikusten jot, eta entretenigua da, eta igual ikusten bot, gelditzen hasi ikustea, baina ez da pelikula bat bizitza aldatu ostena. Eta kostau jate legitzea txarra baina netako ona. Hoi da, bai, bigarrena, Bigarrena lehenengo ez edo, bueno, bas. Lehenengoa nipe zamurrea aukeratu dut, bigarrena. Lehena, azken izenaz, niko lehena gurot izan, eta gainera hemen Venga, vale. fuerte hasiko naiz. Eskaletian arabera, nekan eritu gainixeko, baina sartu zu bai. A ber, zure eskaletia, txiko. Nik jotzak azuzkaleta horri. Bueno, larogeta margarren amarkadatako ikona handi bate aukeratu dut. Nere ustez, dano ikusion pelikula bat izango da. Eta ziur nago, euneko larogeta marrai, baina uste dalako, fake news zez betetako zerbait eta doiala ona. Sentimenduetara eta gaina sentimendu kutrietara. Eta hori da, hemen efektua sartu. Saldixa. Saldixa, eta enkonak altzabeako genizke. Braveheart. Eski Irlandan egon da. Irlandan egon ez da, Gero ja. kontako Irlandako kontuak. Berreskuratu den dere inglesa. Bai, jarraitu emanan. Bueno, Mel Gibsonek zuzendutako pelikula bada, eta, hola, kontenu kitxeko nik zer defendatu biokoten, Oscarretan 10 izendapen, 5 sari horrein artian. Pelikula honena. Pelikula honena eta zuzendari honena. Gidoi honenak izendapena lortu zauen, Randan Wallace, ez daukala William Wallaceekin zer ikusirik. Ja. Baina, bueno, jakin dizuen, 4 urrezko globo, bakarra, zuzenda izana, 7 BAFTA izendapen, 3 irabazi. Eta nik, txart bezala hartu dut. Eta zatik? Ulertu neike be bai, baina bueno. Baina zatik. Pelikulak ez daukalako, ez burut esankai. Lehenko eta behin, izan dan blockbuster haundi horreitako bat, eta munduanak ikusi dugu 200 aldiz. Baina, bueno, bere grazia hori da, berez ez dela blockbuster bat. Esan gurot, ez daula planteauta sinema palomitero moduan, baizik eta epika baten barruan. Bueno, epika baten barruan, baina epika nik guroten bezala. Hombre, Hau da, claro. realidadiak ez dezala nire titularra estopau, nik gurau jaki jau zorra izela, zorra izadet, espada. Hasiko ga akatzetatik. Akatzetan, kotxe bat ikusten da, bi kameralari, espata bat agertu da, desagertu iten da, trajiak, bueno, anakronikoak ez, urrengua. Me encanta nolako gauzak. Bai, gauzia da, zinedaki William Wallaceek doian traje hori anakrodikoa dan edo ez. Hombre, baina igual jakin biako hauke William Wallace han borrokan zabien bitxartian kotxe urdin bat pasatzea atzetik, igual ez zale gongo. Bai. Vale, barkatu. Sterlingo gudan kotxe bat ikusten da. Momentu batean kamera bat ikusten da. William Wallace korrika doia eta atzetik ez dauka espataik, aurretik bai. Bueno. Lehenengo aldiz izangoa ba. Eta gero, eta hemen bai, eta horregatik harritzen nau gidoia. Gidoia da, gidoi bat, kontakizunan zerbitzura injakua, baina ez historikoki zuzena dalako, ez da gertu da honipe. Bere momentu gainera ikonikoak, karnabaletan urtero ikusten dugu batean bat, kilt batekin eta mozu erdi urdina, Bueno, ba, hor, dibori pelotetan falik ez. Ez dau, ezer, histori xakin ezer ikusik. Ez daka ezer. Etzian, ez zauen aurpegi xamargotzen, kilta etzan hortarako erabiltzen, Sterlingo gudan ez zauen euren iportxe erakusten. Vale, hoi ni galdera badakot. Hori dana ez baseu jakingo? Beitu banda sonoria ze politxa da. Pelikulia Eta bera. pelando con lobos en la bai. Pelikulia bera. Disfruteko zeben, kenduta dakitzun hori dana. Eta igual disfruta huyendo zu, baina gertatzen dana da, kontakizunan mesedetan injala gauza asko. William Wallace existi usan? Bueno, ez nazortan sartuko, zehor historiare bakoitzak bere ideia hauka. Argi dagoena da, eta guztiak ados dauz gutxienez, etzala nekazari baten semia, eta kriston dirutze zokan familia baten baitan jaixo zala. Hori, gualazitoi, randalzitoi, ahaztuen jako. Hori ez da komentatzen. Bea da txirua, bea da Che Guevara, bea da Jesucristo, bea da Mesias. Ez da Mesias. Elon Musk moan, ez, gaur egun. Elon Musken semia. Utzetik hasi dana, ez diamante trafikante baten semia zaiela. Elon Musken semia da. Barkatu Elon. Elon. I gainera Elon. Elon Muskek
Elon Musken semia da, edo okerro bildur geixo motuztela eta nazka geixau. Zeinek? Trumpen semiak. Trumpen semina... Bueno, Oscarren kontra, ni bakila ez nauila akademian sartuko, aurten nire estabe, bueno, bai, hasta, zue galtzen zuen. Jarraitu, boskatzen zuena boskatzen. Bueno, esangot, nik aukeratu duten pelikulia dela, munduan dako onan eretako txarra, La La Land. La La Land. La La Land. Esangot zuet egisa, irugarren saiakeran ikusi nuen pelikula zua. Osa, asintzen ikusten, aspertu, kendu. Migarren atezaten, ba, ikusin biot, venga, ez, kendu. Irugarrenean, eta ikusi nuen usto eta bioi baten etortzen ez dakin nondik. Zegoara La La Land, eta zanean, venga, hau da neria, ikusi biot. Itzan Venezuelatik zango? Colombia. Bakatu. Segon Venezuela. Bueno. Total, ulertzen dutela jendea gustatzea pelikulia. Ez dut konto behar hemen setaz durian pelikula hau, baina, bueno, Ryan Gosling, eta Emma Stone, euren arteko harremana, maite mindu itxen die, ez da sinesgarrixa para nada euren arteko maitxasun hori, aparte musikal bada, eta oinarte petetzen eban gustatzen jatela musikalak. Gaur konturatu naiz, igual ezetz. Egatela gustatzen. Benetan? Lehenengo estena hori, kotxetik irtatzen dienean, ordanak O estena hori zora garrixa da. Ez, bakatu, ez, beste gauza kritikau. Kritikau bukaeria gura bozu. Kritikau... Kritikau igual, eta hau nipe esan berako, asko guztien xan La La Land, baina parte romantikoak niretako ez da funtzionatzen. Nere ustez, baina ez da funtzionatzen bukaeria, neskiak esan dau, edo maitxasuna edo nire karreria. A ber, bueno, ba, hori, baitu, nahi da, zare bakoitzak erabakitzen da. YouTubeen dau, pelikula horren zati bat, justo kotxien estena horrekin, eta eukiko ditu 5 milioi... Zela graba usan erakusten da? Ez, estenia. Ba, ez dakit, ba, igual 5 milioi aldiz ikusia. Ba, 5 horretatik bat, neria da. Milioi bat. Ez bat, milioi bat. Ega gustatzen Ryan Goslingen papela, Barbin asko sobeto dago, tipo hori, Emma Stone bebain ikustu dago loson fokauta Oscarra irabazteko eta horre txikitzen dela papela gola, asko sobeto dago Poor Things pelikula, Poor Things barkatu, eta daukan gauza bakarra, eta honena da, Alfredek eta Maiak joten kantau zebela, kantu hau. Bueno, ya está. Hori bada zure defensia? Hau da, nire pelikulan defensa, oza, daukaten momentuak ara, aspergarrixa pentsau jaten, eta... Lucia izan leike. Momentu batzutan ez da ulertzen, baina visualki eta jendean dako. Bai, visualki bai, hori hori. Osa, visualki da konklabe bezala. Igual aspertu ikesa. Konklaben bukaeriak ez egon goa dos. Darenean observatorixoa desela ditzen da. Bai, miradore, ez? Hori, bale, hori dana, ados, ok. Beste dana, ez, aspergarrixa pentsa jaten. Eta ez dut uste, daukanik la... Bueno, bonepe Oscar pila bat irabazi zituen, beste pelikula honenarena ez. Bueno, bai, baina ez. Hau izan zalako momentu epiko horreitako bat. Bai. Baina, bueno. Bueno, ba, musikal batetik, beste musikal batera, hau da musikal Gen Z, eta nire da millennial, 2000 urteko pelikula bat. Aitzen markatu esan dute jatela uste musikalak, baina esan beharra daukat, Gris eta Los Miserables me encantan. Eta Moulin Rouge? Eta Moulin Rouge bebai. Eta Hairspray? Ez, ja ez. Bueno, ba, egon gara Eskozian, egon gara Los Angelesen, Elaine, eta oin inguazen estatu batuetara, baina daniar baten ikuspuntutik. Dancer in the Dark. Iluntasunan dantzari. Momentu pau dute itzulpena euskeraz. Ez itzulpen gehiagorik ez. 2000 urtia, Lars von Trier, zuzendari daniarra, Imanol Zup, ez dakitzu danieraz berbaiten, osea, que txiton. Ja, baina Lars von Trier ez da Lars von Trier. Bontria. Bueno, bea da zuzendarixa, oso zuzendari zinema independentian, oso zuzendari ezaguna, polemikoa baita. Protagoniste, bueno, zeinan historia Selma, da Txekoslovakiako... Bento zurtetan gauzen, Txekoslovakia ez da existitu. Imigrante bat, oian estatu batuetara, bere bizimodu aurrera taratera, lantegi baten ikin daulan, kutxauak, ikusmen arazoak ditue baita, momentu baten, pasegin da gauza bat, eta eriotza zigorrera kondena iken daue. Protagonista da Björk, Catherine Deneuve badau pelikula horretan, musikala da, baina ez La La Land estiluan, baizik eta Emilia Pérez estiluan. Eta
insoportablia da Bjorken personajia, Selma. Hartuko neben... Es que Bjork da insoportablia. Ez, da pelikula bat hartuko nebena, hartuko nintzala pelikula barruan, hartuko nebela Selma mongo notzala sortzi zaplateko eta esango notzala espabilau. Neri atzo gertau gaten, esan behar daukat, atzo ikusi nebala. Lehenengo aldiz? Lehenengo aldiz. Ni baino ikusi justo, behin bilan, ez dut unibertseko lan bat inbiar zan ebela. Barkatu, izan zen, gaur torniz lanera, eta zaga, txomin segaitxik indostazu hau. Segaitxik indostazu hau. Hasi nintzen ikusten, esan eban, segaitxik da musikal bat. Ez noan ulertzen musikalan kontzeptu hori segainerazten da kantua. Baina igual da, harintzeko. Hombre, klaro, otarako da. Otarako, eta bukatunan negar baten. Elementu narratibo moduan, ba, Emilia Parizen, moduan horratik esan dute Emilia Parizen antzekotasun hori, ez talako edertasunan bila, edertasunan bila doian musikal bat. Oso gogorra dalako pelikulia, eta momentuan bila da pixkat. Gauzia da personajian bizitzia dala hain gogorra, beak bere buruan, imaginekin dituela, numero musikal honeik, baina niri horrek ateratzen da pelikulatik. Baina numeruak dia oso, dikazok neko organikoak diala. Ez dia hola numero, ez da la llamada zabaltzen dala ate bat eta Jesukristoak. Beitu la llamada be gustau jaten. Baina esango zu, baina nik pelikulia, objetiboki behituta, bere zikintasunean bere, entendio aldot gauza asko zuzendari xabe, ez da nire guztokuena, baina bere beste pelikula batzuk, dogma mugimendua ez da erraixa ulertzen. Dogville, incluso, muturreko hau da, forma aldetik eta, gero dakotzun melankolia baita, beste bi horrein niri asko guztien izata dibidez. Ninfomania esan. Ninfomaniak. Bai. Bat eta bi. Bai. Esango dut, hori, ezin jot protagonistatik. Ataraten nagoelako horratik esan dut nik hasieran personajiakin neurri baten empatia puntu hori sentikia, o ulertzia. Ez que biozbako baza, zelaztu zu, utxinez kupira pur bat eukizazu. Nik ulertzen beste kasu bat da, Colby by your name. Esan berbein gebenin. Berriz be horratik, zatik, etxa guztekin ez dutelako empatizia. Pelikula hona da, izango da. Ezin jot empatizio personajekin. Eta orduan, ezin eskuekin xat, pelikulia gustukoen artian sartzea. Pelikula honek gauza on bat ekarri da mundu ontara. 2000 eta bateko Oskarrak. Izendapen auki ben pelikula honek, abesti honenaren Oskarretarako izendatu behin, Bjork. Eta beneta esaten zuen. Bukaerakua. Beneta esaten zuen. Itxikutazen bukaketan momentua. Baina, utzeko zat, zu ikusten bozu, YouTubeko bi irulau numero zeritzateko funtzionau jendaue? Bai. Trenian ez dakize, funtzionau jendau? Ja, baina niri, pelikula barruan ez? Ez, bale, baina numerua bere horretan, ondo dau. Eta balixo bali madau numero horrek, Bjork agerketako, Oskarretako alfombra gorrixan, zizne bat hemen paparretik bera dakola, ja pelikulak igual mereziu da. Eta gero estatu bat horrek egin dabe kriston pelikulak, ontxebe. Berbaingo duen muan. Bueno. Zegoen dator bigarren fasia, jokunek beste alde badako. Eta da, guretzat pelikula onak dianak, edo gozatu dugun pelikula, jasetek egin berborra. Guretzat pelikula onak dianak, gozatu ditugun pelikulak, baina berez, bueno, pues ez dianako la... Eta kontziente gaienak ez diala oso... Nik hor trampain jot, zenbeti nekarak itxizaren trampia, eta okuan nik... Hori, zu zuzendari basartu zu, bere filmografia danakin. Bai. Venga, barrura. Baina danakin ez, ez da? Ez, baina nik... Paul Verhoeven esaten bot, jende asko esango dau, zein da hau, eta hau baita la Amsterdamekua. Baina nik esaten bot zuete, Instinto Básico edo Robocop. Paul Verhoeven. Verhoeven. Ez horretik, jarrai. Paul Verhoeven. Bai. Egunen batean bekotoko zuen dikzeatiak itxiten. Ikau foia hau esaten. Ez da zuk uste duzuna, ikau foia da maite zaitut. Musika klasikoa entzuten da? Ez. Ez, kidofrenia. Baina, bueno... Ez que zerruena... Bueno, jarraitu. Musika klasikoa zabizen zuten. Txoin. Eta umetxuak horrekatik etzai automediko bihar. Bueno, Beintzatin zaio inditxugu. Hau batera geinke. Ja, bendik aurrera. Bai, nominazio nukira zibiako. Expulsión directa. Venga. Bueno, Paul Verhoeven. Ziurra danok Basic Instinct, Instinto Básico eta Robocop pelikulako goratzen ditugula. El? Baina, lehen esan dozuna kritiko europerro neiko laso durrala da nekan epilin bat, porque él ikusi dau inok. Azin eman izan ikusi neban eta aurrek urtean Isabel Huppert beba ikusi neban, bere azkenengo pila. Isabel Huppert. Ez. Huppert, zubezela Huppert. Usan, lehenengo saioan ineban fallo bat. Zen dut bat. Lehenengo saioan. Kasu hontan nik bi pelikula ekarri ditut.
Nik ez dautela ikusia bat abesta. Ni bez. Bere filmografiko bez. pelikula bat bestakot ikusia. Ni bai. Benedetta? Baina horren bai? Benedetta, ez. Eta instinto basiko? Besta. Nik bez. Txikin izan nintzen. Robocop besta. Nik bez. Ez. Eta erabakin emaratzu guztia hori, Ba, ikusi biozu, gutxire Showgirls. Showgirlsek, eske, Showgirls hori gara. Momentu hartan 1985an pentsau, Bixak urte berekuak Braveheart eta Showgirls. Braveheartek... Eta bixetan ipurdixak ikusten dira. Bai, batzuk bestiaz baino beto depilauta. Bai, hori zagutzen nixaku. Zaminatzen odan. 1985an, Oscar sarixetan, Braveheart. Eta niko indefendiu biot, ratzi sarixetan. Showgirls. Zazpi ratzi. Eta bestien esan du bost Oscar, Bai, baina ez que hor beakarrik. Zazpi lortu zitun. 6 urte hortan. 2000 urtian inzan, hola, atzera begirako bat, eta azken hamarkadako film txarren aukeratu zagin. Zein izan zan? Showgirls. Eta nire dator, hau defendiutea. Bueno, Showgirls. Claro, igual zuik oso... Bueno, zu ez. Baina zu bainekane. Zuk Salvados por la Campana. Ai, Elizabeth. Ez, ez da? Ez. Salvados por la Campana zan, pues, larogeta amargarren amarkada zirako... Ez que sekin... Lehenaukua da, zau larogeta mabostirten zan, da ikusi protagonizela daben. Hau larogekoa zan. Orduan jaio nitzeni. Showgirlsen kontatzen dena da, neska baten historixia, bea Las Vegasera duia, famatu izateko gogo horrekin. Bea dantza isa da, iristea dedoiken Las Vegasera, ez dauka diruik, ez dauka zerraiteik, ipurixak eta titixak agertzen dira, dantza dao, boteria dao, izkenei berdin jan? Purpurina dao. Izkenei entreteniu jendozt. Baki izala pelikula ona. Baina telebizioan, hola, oin danoke da kaula 8.000 plataforma eta ez da izen bat kanal gura barek. Zapuñeitzen hau eta xerundok eta bigarren Hollywood Stars kanala ez dakiguala inok zertan be, anagertzen da Showgirls, bai Manol, ala, gau pasen bierma dago, gau pasen jendo, baina Showgirls... Zela xoan beste bat? Showgirlsi pasainixako gauza bat, pelikula bate baino gexo pasainixako, bere momentuan txarrazan, eta urtiak pasauala, hartzen doia olako aura bat, gaur egun kult mobi bat. Bai, zera esan beste pelikula bat, zeuan bai sala taberna baten... Barko jote hori da. Esan dozunean, na benido. Sofani goteko. Eta Magic Mike, bai izango zen, baina alrebez. Bai, baina beste aldia da. Gainera hemen ez dia biluzten, Biluzten dia, baina dantzan mesedetan, Gainera, momentu hartan, pentsau, eta hau, berrogi urtetik goratuko daue, promozinu eiteko, 1985 urtian, protagonistia Madrilere etorrezan. Etzeon el hormiguero, etzeon bronkano, eta joan zan, ke apostamosea. Bai, bakitzuk ezakitzula zertan be. Gauzatzuk bai, seiatzen nahi zuen... Que apostamos en oten beti Franco Nero, eta holako jentia goten zan gonbidatu moguan, Baina beti zaun bat. Karo, nazioarteko izar bat. Bai. Elizabeth Berkley. Eta orduan, protagonista, presentariak zian Ramon García eta Ana García Obregón. Bueno, momentu batian, gure superprotagonista zoian beltzez jantzitzea kriston soineko polit batekin, alako pedreriaz bordautako gauzatekin, eta atzian, zan Samuel Hilary Duff. Hilary Duff entzuen jaixotu. Ez ni baino bi urte zarra badala uste. Hilary Swanke, que nun zaben behin bizkar dana erakuste zaben alako... Bai, eukala, bai, urdin iluna. Bai, urdin iluna, aurretik dana itxia, zan berdina, momentun batian, jetxizan protagonistia zerbait jetxera, eta Ramon Garziaken zaben keinua zan, lotzagarrixa, Laro eta mausgarren urteko telebista. Zan, ba hoxe, egako ni portuxa ikusten, baina momentu batean gainera, ez, bueltiemon, derakutzi zelako eskote zarra daukatzun. Eta? Osa, urrego gunean joango zan Espartako Santoni, bere pañoluak inburuan. Eta Marbellan zeon dana edan ostian, eta horregatik utzizaben Mario Casasek. Igual nekanek lo hartu dago, kabitzelako berbetan ez tekizen inguruan. Bueno, kasu hontan da, ikusteko. Kulturia general, ondo tortza. Ikusi, eta
Ez que momentu esango zu, bai, ulertzen dut. Bueno, ni komentako eta duzu. Itxineri. Venga, vale. Itxineri ze badako lotura bat, ze zuk esan duzu, telebistan ikusten dozunean geraketan zaien pelikula horrekako bat. Nire atorrona defenditza pelikula bat eta pelikula horrekin genero bat. Eta nik bi hauek aipatziatik txarto, Eso, ya, sortu erdi berbetan Showgirlsen iguran. Showgirls baino luzio izan da zure asalpena. The Day After Tomorrow, el día de mañana. 2004 urtia, aldaketa klimatikoan ostian... Ez zena zuzen deixa, jendeak egiteko. Roland Emmerich, Independence Day, Godzilla, 2008. Ez dut ikusi behar inoiz pelikula hori. Bai, el día de mañana bai, benetan. Showgirls, bai, hombre, me tienta mucho más. Showgirlsen dau Jake Gyllenhaal, ez, baia bat zero. Eta zer? Koestinua da, aldaketa klimatikoan ostian... Pentsatzeko eta gauza asko, eta gainera matxismoa zela jokatzen dame agertu iten da. Eta zora risa da. Hemen nau? Ui, musika klasiko entzuten dut. Bueno, aldaketa klimatikoan ostian mundua bapatean izostu iten da, eta bapatian, eta izoste horrek ze pasa egin da, Dennis Quaid, dala zientifikoa bizidana Florida, no ez dakinun, zeinetan estan izostu, bere semia dala Jake Gyllenhaal, geratzen da rabota New Yorken. Washingtonen dau. New Yorken. Baina Dennis Quaid Washingtonen dau. Ez, porque Washington behin gozan izostu. Bai, baina berak faten da Washingtonen dau, eze presidentia kontagotza dana, eta doia bere semiana, eta egobia da... Bueno, Guaztinua da, estatu bat gurutatzen dauela trineo baten... Txarto, baina Washington eta Miami, venga! Hartzen dau trineo bat, eta doia trineoan bere semia reskateikera dauela estatu bat. Nundik nora? Ba, ez dakit, estatu batetan hanbilekun artian, baina trineo baten doia. Ez que benetan. Eta horan reskate. Bueno, pelikulia da tremendua. Oso ondo pasaiken da, irakurketa batzuk dako, nik oso ondo pasaiken dut, baina nik oso ondo pasaiken dut ondamendi pelikulekin. Hombre, zure asmua, supoziko goznielako, mundua kabuko balit, zula zai, zure etxian, ez da gizema zigarro pakete, Coca-Cola lata morduakin, eta Eurovision ikusten. Baina muzitzia ez da hori bakarri. Benetan, hau nera mak ikusten dago Imanol. Zunak ez daki arreien duzula. Eta Eurovision ikusten duzula? Bueno, bai, igual... Edo igual beste matek ikusten dago eta onja ez da gure ikusi. Ondamendixak, ondamendixen pelikula... Ondamendixak zure bizitzia. Ondamendixak pelikula guztiak eta asko, baina gainera, ez ondamendi txikinak alo imposible horre playatxo baten edo... Ez, ondamendixak mundu mailakoak. Armagedon, el día de mañana, hemen apunto ditut batzuk. Armagedon, el día de mañana, Independence Day, la guerra de los mundos, Waterworld, dala mundua apurtu... Ez dakizatik, baina pelikula horrek... Torrente ez. Torrente ez da mundu akaboten. Baina biharra badao. Torrente dau biharra akaboteko. Badia pelikula batzuk asko guztekin izaten, entreteniken dago, Olako pelikulak ez dutene sinisten ikusten agonean, a ber, gero nik komentu betena be, ez da sinisteko. Bueno, eta ez duzu apaitu 2012? Ez que 2012 bai dala kostroio bat, ez da bela nondik heldu. Adibidez lo imposible eta guztetzen jageixo, realista. Claro, baina horrek entzeixo grazia. Titanic, egonitzela, por cierto, Irlandan, Belfasten Titanicoko museuan zueken akordaunitzen. Bai, bialdu eben, egisa. Argazkixa bialdu nentzuen. Egisa. Bai. Hombre. Bueno, sin más. Eta Derry Girlseko hori asko. Eta Derry Girls, hori be bai. Bueno, hori, bada, pelikulia, berez ez zan hain txar, hau bai dela blockbuster moan diseinautako pelikula bat, zuzendari xaberabe, hortara dedikatzen dalako. Ez duzu pentsoko nik ingotzunik pelikula intimista bat, Txekoslovakiako neska itxu bat dantzan? Hori zan da. Hori zan da in the dark, egisa. Hombre, claro! Eta ez duzu Dancing in the Wind, edo in the Rain, edo zela zan? Txomin, gaur ekarri duzu bat, itxu gratu esana, bestia gorra dana. Eta bestea munduak hau iken dana, bai, nago oso positibo bizitzako fasonetan. Bueno. Itxiko unekane eta bere vampirituak. Nik ekarri dut Crepúsculo. Zuk ekarri duzuna da, nire bezarua ona. Claro, Crepúsculo kostau japillo bat aukeratzea pelikula bat, esan dut. Gero akordau nahi hemen berbetan, ekarri biako nala 3 metros sobre el cielo, da, nefastua, baina, bueno, momentuan guztau jaten. Baina, aktual remedios sobre el cielo protagonistiak nik... Bai, eta 50 sombras de Grey, eta lako danak dekoatera kurtxa, liburua, pelikula ikusitxa, baina gaur egun... Baina, a ver, 50 sombras de Grey da... Bueno, de gay ez. De Grey. Hori da guk irakurriko gana bestia. Bueno, Crepúsculo. A ver. Ez da daukat, ez da la pelikula hon bat. Ez que ez da bat,
Zenbat dira, lauz? Hiru bakarri dio? Crepúsculo da. Crepúsculo, Luna Nueva Eta gau parte 1, parte 2, Bai, Luna Nueva, Antes del amanecer, esa... Sí, antes del amanecer. Bai, del atardecer, te chupo la sangre y me convierto en hombre lobo. O sea, da... Nochevieja en Nueva York, eta zen gehiago. Daukan gauza honena, zer da? Segaitik. Daukan, gauzeko nena da, bi protagonistek Bukatu egiten eukidau dala. bien ibilbidia gero. Claro, Hori da baiet. gauzeko nena. Bueno, baina pelikula hortan... Bi, eta, bueno, esamenen irugarrena ze Taylor Lautner, ez dakizela. Señor Taylorrek. Lautner desagertu Lo da, ditu aspaldi. eta flaka... Taylor Swiftekin ibili, ja bera, osea, bere karreran hori da. Baina bakarrik izena kombino bilena bilako. A ver, Taylor Eta Swift Back to enrollau December da... kantua bera insotzan. Zein? Ez que ez da Taylor Swift, ez da Bai, Swifti. Baina Bera egin insotzan. gustatzen jat, One Directioneko ez da, hau oin modan dauena. Harry Styles. Harry Styles inzotzan apolitia Ja, da. bueno, por cierto, Irlandan egon iztela beste herri baten, ni aljoran sala bertakoa, tetrenean mural bat, bai? Baina hori biziri jarreketan, horrek biziri Bai. jarreketan. Beste Txomin. zein ja. Bakarra Polo, hilda. zein ja. Niri gustatzen jatena. Qué suerte. Bueno, berden da, Crepúsculo, segaitxera Bueno, igual koretot. vampiro bihurtuko da. Egia da, izan zala, momentuan hit bat. Bueno, hit bat ez da esaten Hit pelikuletan. bat izan zan hori, eta izan zan el día de mañana. Segaitxe guztau jat, gustatzen jatela kolako pelikula romantikoak, gertatzen dira. Baina ez dela romantikoa, gainera da- Hasieran bai, gero doiaia desbariatzen. Baina formula klasiko bada. Baiet. Iruko bada, bi konfliktua, oza da, Baina gainera da pixka, bueno, niri gustau jaten. Vampiroak bila, o sea, barkatu, vampiroak brillau egiten dago euskitan. Hori da, o sea, ez, Bueno, vampiroak euskitan egiten Baitxe desagertu. mesedes, nire tartea da, oin. Ez que ez dela zindot kontau, ez ebe? ba, kontau. En fin. Gustatzen jatazko, dagola, nun dago grabauta, eta ematen da, Vancouverren dagola grabauta, bueno, baina ez, Washingtoneko herri baten dago, bai, itxat dana grabauta, ematen da dagoela Kanadata, Bai, baina baina ez, Forks deitzen da herri, eta ontsi hortan da, bastante famoso, turista asko juten Bueno, dira, horrekin claro. me- Hori da, pelikula defenditiko 10 arrazoien artean lehenengua. Rodau da lekuak ez da muten dana, orduan pelikula erromatar danak zuretako bidean merezidu Oscar bat. Ez, non esatea oso politxea dela ikusteko. Koloria eta zela barkatu, zela dago ninda irudisa kolorian eta bai asko gustau jaten, eta bai izan zen... Pertsona bat azten danean, ado teknikotik. Ez que hori Gauza da, bat defendioten, zepen tezatzen musiki pelikula, aiz musikia jota hona dako. Ya está. Ez, musika ez da. Musika esan hirugarrena. Kolorian temperaturia, hain da ona. Bai. Hau izan dut, gustau jatela pilo bat erabakitzia pelikula txarrotzen Baina, dara eske, zara niretako. Baina, bueno, niretako entretenidua. Ikusi Nekane, itxiko zaten. A ver, Ez duzu pelikula on bat, txar bat ekarri. Ekarri zuna da, zure nerabezaroko, ez dakit, oroitzapen batzuk. Baina, Hori beti, jendo, postdatatek iro defendiu, en postdatatek iro, Hori nire mesedez, gustatzen esan dutzut. Bai, baina, norekin fasinaron ikusteaz zinera? Zer, postatetek eros noan zinean ikusi. Ez, Crepúsculo. Crepúsculo. Pues naiz akordatzen zinean ikusi nuen lehenengo Bueno. bez. Bueno, ya bukatuko du. Bueno, bai, gaurkoa, eske hau ez? zer. Ya está. Bueno, ba, gongo ga, horrengo jabetan Bai. berriz. Beste hobi zerbait originalagoa edo ez dakit, ez? Zer? Hau ez, jatasko gustau. Zer. Gaurkoa? Gaurkoa jatasko gustau. Bale, ba, buelta pare bat Prestatzia ingutu. jat gustau asko hau. Ez nahi segon Ja, motibauta. prestatzia, eske, nahi zaien jat. Es que dia oso Eske, intelektuala. errezago esan guilty pleasure bat ekartzia edo alako zerbait. Hombre, bai, eske azkenian pelikula txarra guztain xakunak zer dia, guilty pleasure bat de toda la vida. Ez, bera, zuk behin da berriro errepikatzen duen konsigna zan, jendian dako txarra zuretzat ona. Hori da guilty pleasure bat. Ez guilty pleasure bat da, dakitzu kakaplazta derraldoi badala, Ara, baina lata be, eguneroko saltzeko. Zuk uste osunik ez dakitela misagente especial dala kakaplasta erraldoi bat? Karo baietz. Ja, Gustai igual zu gizatela, barruan baita. dara mazu mis bat eta hortik gure dauna irten. Edo sortzi. Es que, karo. Txomin, zu da bisok modeluak izateko aukeratuak izan ga. Bekoten dia, ba, el antes y el después, ba guga, el antes. El nunca. Bueno, beste ya behin está. placer bat. Berdin.